nola edo ala eginen itxierarekin segida egin nahi zutelako, nolabait ere eta nolabait ere oso gaizki eraman zutelako, egin itxi eta apenas urte erdira beste periodiko bat kalean egotea, eta ikusteak herri hontan jende askoren aportazioarekin nola sortzen zen berriro beste egunkari bat, gero egunkaria eta berriarekin gertatu zen bezalaxe, ez? Eta amorruaren amorruz egin zuten, ez? Baina ni gehiago erantziko nuke, egin etzen itxi behar. Eta hori, esan zuenerako epaitegiek 11 urte pasa ziren. Tartean, administraziopean zegoen, administrazio judizialpean zegoen ondarea. Eta ondarea zaintzea zegokion. Zaindu ordez, alperri galtzen utzi zuen. Ez palu alperri galtzen utzi, zorraren parte handi bat eginen beraren ondareak ordainduko zuen. Enpresa munduan hain normala den, bere ondarea hartuz, eta horrek daukan balioa zorrari nolabait ere kenduz. Baina interes jakin bat egon zen hori ez egiteko. Interes jakin bat egon zen, eginen antzeko proiekturik bideragarri izan etzedin. Garak demostratu duala ere 20 urtetan bideragarri izateko gaitasun bat, eta nik uste dut hori txalotu behar zaiola, ze zorrau gainean eta bere egunerokoa baldintzatzen 2003tik izan du, azkeneko 15 urteetan izan du, eta bitxi egin dio horri. Sotoke esan zigun, boligrafo bat justifikatu behar dela, eta horrek esan nahi du, berez prentsak bizi du krisi garai bat, baina garak baldintza berezi batzuetan egin behar izan diola aurre krisi horri, eta orain arte bizirik iraun duela, eta badu meritu parte bat egunero gara egin dutenen aldetik, eta nik uste dut hori aitortu egin behar dela. Eta orain gainera akordio bat eta iritsi da derrigor. Nolabait ere zor horren gehiago estutu nahian, beraiek esaten dute ez dutela hemen bultzada politikorik ikusten, baina realitatea hori da, azkenean aurkitu direla ataka batean, edo zorra kitatu akordio baten bitartez edo itxi, eta hautatu dute proiektuarekin jarraitzea eta zor hori, eta kinkalarrian zion da, nik uste dut datu batek erakusten duela zenbateraino dan kinkalarria, ez? Zure plantillari ordaintzeko urte guztian erabiltzen duzun dirua baino gehiago baldin bada, 6 hilabetero ordaindu behar duzuna, esan nahi du urtean ordainduko duzuna dala horren doblea baino gehiago. Horrek uste dut edozein proiektu enpresarial zalantzan jarriko nukeela, zalantzarik gabe eta ala ere beraiek espero dute, pentsatzen dut instituzioen esku hartzearekin, jendearen eskuzabaltasunarekin gara sortu zen bezalaxe, eutsi ahal izango duela, ez? Nik uste dut edozeini sinisten duen adierazpen askatasunean eta prentsa askatasunean, euki zerikusia horrekin edo ez, niri bereziki eragiten dit, egineko izan nintzelako uste dute asaldatu egin behar duen gertakari bat dela. Exzepziozko egoera bat ezarri zaiona herri honetan gauza askori urte luzetan, eta oraindik naizta beste denbora batean gauden, oraindik desaktibatu ez dena, ez? Ez zuen alperrik esan Aznarrek pentsatzen zuten ez ginela ausartuko. Begira noraino ausartu diren, 20 urte ondoren oraindik horren ondorioekin gaudela, ez? Orduan ausartzetik gaur, indarkerierik ez dagoenean, eta indarkerierik ez dagoenean, eskubidezko estatu batean, demokratiko batean, ideologia ezberdineko edabideak egotea,